kilometroaken informazioa zabaltzeko, egin diren ekintzen berri emateko eta ba urrengo hilabetetan egingo ditugun ekimenak zeintzuk izango diren ba jendeari ba jakinarazteko. Aipatu bezala, jada frutuak jasotzen ari gara Twitterrean, 20 eta Facebooken interzintzako lanetan, hau da dibidez 20-a, batetik aipatutako Twitterrek ba, albisteak zabaltzen ematen digun azkartasunaren lekuko izan gara, modu labur baina zehatean egin ditugun eta egingo ditugun ekintzen gaineko informazioa zabaltzeko aukera ematen digulako, eta bestetik, ba, aipatutako zuentian, eta zain ikusko egun dugu, zain duran, hau da, zituta, ba, sekulako arrakasta izaten ari da gure lagun Boston, ba, dagoeneko lagun asko egin dituelako, eta, bueno, ba, egunetik egunera, informazio berria saleratuz, eta lagun euskaldunerko kurua, ba, etengabe handitzen ari da Boston, bai gure mugen barnean eta baita gure mugetatik kanpo ere. 20an 1000 lagun ditu dagoeneko eta Facebooken 300tik gora dira horren lekuko, 300tik gora lagun ditu ja Bostonek. Zer egin behar da informazio iturri hauetara ba, urbiltzeko edo gehitzeko? Ba, nahi duena Boston bilatu beharko du sarean, suposatzen du gaurtik aurrera kopuru hori nabarmen handituko dela, ba, aipatutako web orrialde berrian Boston bilatzeko estekak egongo direlako, eta bueno, hori egin alizateko gure webguneak zuzenean www.20.com eta www.facebook.com elbidera iristeko aukera emango du.